2080an, Zadorrako urtegiak ia urgabe geldi daitezke. Klima aldaketa dela eta, Vitoria-Gasteizen euria 10%-a murriztuko da. Eta uda erdian zehar, muturreko beroa izango dugu. Hortaz, gure ur horniketa arriskuan egongo litzateke. Klima aldaketaren aurka egiteko zure energia behar dugu. Erabil ezazu bizikleta. Erositzazu kilometro zero elikagaiak, isola ezazu zure etxea, eta birzikla ezazu gehiago eta hobeto. 100%-eko energia herritarra, Vitoria-Gasteizko klimaren aldeko ekintza.